arratsaldeon. Azken minutuak harrapatuko dizkizuegu Asier eta biok. Egun guztian zehar entzundakoaren laburpen bat egin dugu. Zuek etxera ideiak fresko eramateko. Jasotako ideiak batzuk izan dira, baina beste batzuk izan zitezken. Saiatu gara guretzat adierazgarriak izan direnak zuentzako jasotzen. Eta besterik gabe, Asier Etxenikek esandakoekin hasiko gara. Euskal hiztun profila asko aldatzen ari da, erabiltzen ditugun kategoriak zalantzan jarri eta egokitu egin behar dira. Azken 25 urteetan, euskararen ezagutzaren bilakaera marko legal desberdinekin erabat lotuta dagoela ikusi da. Eta beraz, baita hizkuntza politikekin ere. Jarrera aldetik, maila teorikoan euskararen aldekotasuna ikusten bada ere, derrigorrezko neurriak ezartzeak kontrakotasuna eragiten du. Paul Bilbaok gogorarazi digu hizkuntza politika botere auzia dela, eta azpimarratu du hizkuntza politikak praktika soziala eta ekintza programatua uztertu behar dituela. Eta horretaz gain, esan du, hizkuntza politikaren helburuak berridatzi behar direla eta adostasun berriak eraiki behar direla. Eba Ponsek aipatu digu, Katalunian hizkuntza politikan eman nahi ziren aurrera pausoei epaitegietatik jarri zaizkien oztopoak, azaldu ditu. Gero gaur egungo egoera soziolinguistikotik 21. mendeko erronkei begira adostasuna lantzen ari direla aipatu du, Pacte Nacional per la Lenguaren baitan. Eta Inigo Urrutiak, azpimarratu du justu erakundeen eta gizarte mugimenduen artean, inoiz baino elkarlan handiagoa dagoen momentuan, auzitegietatik agertu direla oztopo nabarmenenak hizkuntza politikarako. Eta hurrengo urteetako erronka batzuk seinalatu ditu, 80ko hamarkadako tresna juridikoak berritzea, gizarte aldaketei erantzutea, eta gizarte adostasuna lortzea urrats kualitatibo batzuk eman ahal izateko. Jonez Josiek esan digu Ipar Euskal Herriko herrikoetxei dagokionez, lehentasuna euskara zerbitzu berriak sortzean dagoela. Ireitz Lazkanok azpimarratu du udal bakoitzak egin dezakenetik harago indarrak batzeak efektu biderkatzailea duela sustapenean, praktika eredugarrietan eta beste eragile eta erakundeengan eragiteko. Celia Rubiok aipatu du herritarrak eta euskalgintza hizkuntza politikan inplikatzea estrategikoa dela hizkuntza politika egokiak egiteko. Nafarroari dagokionez, David Anautek esan du hizkuntza politika diseinatzea ez dela arazoa, hori gauzatu dadin gizarte presioa handitzea eta posizio politikoak mugiaraztea dela gakoa. Eta Ipar Euskal Herritik Eneko Gorrik aipatu du, besteak beste, erakundeen arteko koordinazioa, herri mugimenduen parte hartzea, baliabideen handitzea eta diskurtsuak berritzea beharrezkoa izango dela. Eta bukatzeko, Iker Salaberriak aipatu du EAen hizkuntza politikak goia jo dutela eta politika berriak diseinatu behar direla gobernantza eredu komunitarioaren bidez. Hau da gutxi gora bera, gure gaurko errepasoa. Eta besterik gabe, eguna bukatzeko eskerrak eman antolakuntza lanetan eta ibili den mundu guztiari, hizlariei ere, ekarpen bikainengatik, eta parte hartu dezuten pertsona guztiei. Hurrengo egunetan materialak eta bideoak eta bar ikusgai jarriko dira eta jasoko ditugu. Eta besterik gabe hurrengo zita batean topo egingo dugu eta jarraituko dugu gai hau eta hausnartzen eta pentsatzen eta lanean.